Eta hori ningu ogia lurrunetan eginda, barazki salteatuekin, betea. Orduan, bueno, bai, ogi ore bat izango da, daukan berezitasuna da, labean egin beharrean, gero ingo duguna, ingo ditugu boltsatxoa bezala, barazkiekin beteta, eta ero lurrunetan, hemen ura daukat azpian, jarrita, irakitena hasiko, bueno, martxan noin jarri dut, eta ero hemen jarriko ditugu, ez da, zartuko zaizkigu hemen post bat, ero segun tamainan arabera, eta 8 minutuan egiten dira, oso askarriten dira. Oso askar? Oso askar. Eta bera mandan duzu ja, listo. Eta guk, barazkia sartuko ditugu hemen kipula, alberginia, piper berdea eta azenaria, baina etxean dauzkazuen barazkia sartu aldizkigu guni. Hona ez dauka inungo misterio. Orduan, aurrena. Hau, nik ez da izatako jarri dizuen. Hor, daukagu, 400 gramo irin integrala, egin zulotxo bat olan eskuarekin, oin eskua zikindin bargara. Eta botako dugu hemen, azukrea, pi goiaraka da gutxi hori era. Guzti hola, gutxi. Neurtuta dauko gira. Vale. Azukrea, gatza 4 gramo. Hemen gainean baitaren? Baita. Eta, hau da, legami lehorra, gutxi hori era daude 6 gramo, ez hemen 10 gramo ero daude. Eta guzti hori dela, baina legami lehorra panaderikoa, okindeikoa. Ez da, hau, pastela bizkotxoa eta nazte zaizuna botatzen, ez. Hau da, hori da. Horrein ez zaitaztu behar. Vale, hau, botza. Vale. Oin, naztu pixkat, denak, horre dira osagai lehorrak, izan dezagun. Eta hemen dauzkagu 250 mililitro ura, eta jungo gara, nazten. Eta iten ogi hore bat. Vengo, lan pixo botako izut, eta gero, gertu behar daulako masa elastiko bat, gero izango da, itea pizza txikia bezala ingo ditugu, 16 batera, eta zen hortik utxi gora bera. Eta opillo horiek gero betetzen jungo. Orduan, ni martzan jarriko dut hemen, kipula eta erregosten jarriko ditut. Eta barazki guztiak. Eta salteatu ingo ditut, ez ditut gehiegi egin nahi. Piskat gutxi egin da, bere puntuan. Bere puntuan, bale. Bai, ni zei gustatzen barazkiak olan gehiegi egin da. Guztu dena bota barko egula, Bueno, ikusten duzun ez daukat praktika asko. Bai. Baina erakutsiko dizut truko bat. Mira, bakarrik sukaldean zaudenean, eta beko katillo bat ikusten duzu nola dantzan da bila. Bai. Jartzen duzu. Trapua eta jazta. Eta jazta. Ze ondo. Kasi duzu. Hobeto, bai. Beste zara. Nik, emate ditut, sukaldaritza ikastaroak. Ze uste, zu bakarrik emate dituzula ikastaroak, ala? Bai. Ze ikastaroak emate dituzu, ez? Bai, ematen ditut. Talde jende murriztuena da, eta... Zema lagunentzako gutxi hori emate dituzu? Normalan egiten dut gehienez bospertsonentzako. Bai, astean zehar, arratsaldetan ta hori. Bai. Eta bai guztietakoa jartzen dut, eta normalen egoten da jendea. Zerotik ikasten dena, eta gero baitut ikasleak aurtengoa 6. urte izan behar dela ikasturtea. Bai. 6 urte joaten ikasturtea? 6 urte, bai. Azkenan, hori, moda daukana, beti... Nik ez... Ondo da, Bai, bai. Oin, atara, eta hor kanpoan, hau pixka landu ez da, ikusi dituzu telebizta nina ez. Bai, hori egin bat dut. Eta nik irin pixka dukat hemen, eta botako izutu gero lantzeko pixkat, kontuz? Bale. Eta gero ikusiko zu, jungo da, askatzen eskuetatik, eta ikusten baduzu, ez da geratu behar, ez da itxatzi behar eskuetan ja. Bale. Orduan, gero behar baduzu pixka gehiago? Bale, botako dut gehiago. Bale. Eta ikastarotan, zer ematen dituzu, astero o nola izaten da? Astero egiten dugu, astean egun bat, eta egiten duguna da, nik ikasleak nahi dutena egiten dute. Nik irekita dago. Hortan ere kartara. Bai, ez da kartara, nik azkenan egiten dakit, ez dakit guztia egiten, baina, bueno, ez dakidana, asmatzen dut edo begiratzen dut, baina, bai, internetekin egia esan. Denetetik egin daiteke, nik irekitan nago, ez daukat arazorik. Azkenan guk egiten duguna da, bai, hasieran hasten direnean, nahiz josi baldin badute, ala ez dute josi, normalean egiten dugu, olako, botatzen dut arki? Bai, bota. Egiten dugu olako erriketa batzuk, nik aurkezten diet batez ere nola saltzen dudan nik, eta nire izaera ez, nire lan egiteko modua, makinak ezagutzeko ariketa batzuk egiten ditugu, eta gero hortik aurrera bakoitza daukan mailaren arabera egiten dugu gauza bat ala bestea. Orduan niretzako oso divertigarria da zen, ez dakit klasea hasten denean ez dakit zer egin behar dugun. Zen agian badaukagu, proiektu bat hasita daukagu, amerikana bat egiten ari garela, baina justo behar dute mozorro bat egin seme alabarentzako. Ekartzen dizute mozorroa eta badituzu 2 ordutan egin behar duzu mozorroa, bai ala bai zen urrengo egunerako da. Eta egiten dugu. Orduan,
Hola, eta ze jente mota juten zaitu lan mundu hortako edo... Denetarikoa, denetarik daukat, oza, adin guztietakoa, bai, aztenak baditu, orain ditu 14 urte, baina hasi zen 11 urte zituenean, erekin, aurten ditu garen, bai. Eta gero jubilatuta badaukat, baita ere, denetarik. Bai, azkenan, bai, nik egiten... Eta zer, gazteak nolatan, ja, 11 urtekin oso argi izaten dute, bai, eta ikasteko asko, bai. Eta oso ongi pasatzen dugu, eta gero niri baita ere informazio asko, osea, lurrean egoten laguntzen haute, zeren azkenan egiten ditugu gauzak, eta baita ere kontatzen dituzte behar ditugun beharrak, Pues hau hola bai, hau hau gertatzen zait, orduan informazioa asko izaten dut. Guztuen arabera, nahien beharrak, oso polita da. Nire egia esan hori aurten, hola ematen dira 6. urtea da, baina badamatzat 8 urte klaseak ematen, eta pilo bat gustatzen zait. Azkenan egunera... Baina, beti, ikasi bezu ere ikasten. Ikasi behar, bai, gainera, beti, eta eskatzen didate, beti egon nahi formakutzan, beraiei erakusteko. Eta adibidez, posarin dela 15 egun, edo 3 aste, egon nintzen ikastaro bat egiten, eta ja, joan baino lehenago esaten ziaten, bueno, iazketan noiz erakutsiko diguztu egiten hori. Oraindik ikasten ari naiz nita. Oraindik ez daiz joan, oraindik. Baina bai, niri estabilitate asko ematen didate. Eta arlo hori azkenean oso ongi pasatzen dugu, talde oso politak ere sortatzen dira. Bai, eta beraien artean asko laguntzen dira, baita ere, naiz eta talde txikiak izan, gero talde handi bat gara. Orduan beraien artean antolatzen dira, giro oso polita da. Bai. Nik uste dut, gaina hori zuk esatu, kartara itean hori ondo da. Nik ematen dituen aurten tamales ezin dituz, ez dauka denporaik, ikastaroa sukaldaritzakoak. Bai. Eta, galdetu ziatenean ikastaroa eman barruen tokian 6 zen jarriko denean, da nik zen, sukaldaritza kartara. Zeria, 3. urtea zen hor joaten, da ni hasieran hasi nintzenean, joan nintzen ideia argi batzukin, erakutziko die, igual osagai berriak sartzen, eta ez da izer. Gero kontuatzen ez, jendia, baina nik kroketan nahi ditut ikasi, zaizkit ondo ateatzen. Eta ez zait ilaski eta nik bizkotxoa nahi dut ikasi, egiten ez zait ondo ateatzen. Eta azkenia erakin ometu, hitz egiten genuen, klasea bukatuta gero, eta esaten genuen, datorren ostegunean, zen nahi duzu ikasi. Eta bosketa ditu, txipiroia tintara, ondoan goza. Hori, eta beste, venga, ez da egit, merengue pastela, eta merengue pastela. Beraiek hitz egiten zuten, erabakitzen zuten zerrein, eta horrengo... Gukola egiten dugu, eta gero, nahi gustatzen zait baita ere hori, mai ezberdinak jartzea. Agian badaude ikasle batzu, badamatzatela 5 urte edo 4 urte, eta zerotik ikasten den beste batekin. Zeren zerotkoa pikatzen da, eta jakin nahi du bestea bezala, eta gero urte gehiago damatzetenak, baita ere errepasatzen dute basea. Eta orduan... Hori ez da, zuretzako ondo egizera hori egiten, hori kompetentzia da, gero kompetentzia bilakatzen da, eta ero lanak eduko dizute jende horrek, jaski? Ez dut uste, ez dakit oso eta baina hori hasi da pentsatzen, begira, txiki hori, ideia horiekin da... Azkenan diseinatzailea baita ere, izan ditut ikasle bezala, ez dakat arazo, azken finean ikuste dut bakoitza gure lekua daukagula. Eta gaina nik normalean diseinatzailean artean nisaiatzen ez laguntzen, aldudaguna, bai. Badaukazu zuen artean harremana eta holan eta... Badaukagu badilla bat, eta gero askok nire ikasleak izan dira. Eman ditut, leku ezberdinetan, eman ditut klasak eta hola. Bai, eta gero bada laguntza. Ni Navarra Fashion Week izan nuen, lagun bat etorri izan, diseinatzailea badela, lagundu ninduen josten. Berak behar balin badu lagunduko diot, azkenean... Harreman hori izatea garrantzitsua da, zen bestela oso bakarrik egoten zara. Nahi berzuzko garbitu pixkat? Bai. Hau utziko du hemen pixka pausatzen. Eta gero ingo dituguna da, oin barazkia behar ditugu ondo erregozita. Orduan, barazkiak erregozten nien bitartean. Eta gero esan dago, atako ditugu hortik porziotxoak, olan eskukada txiki bat bezala. Eta ingo ditugu pizza antzeko taltxoak, olako pizza txiki batzuk. Eta horrek ingo dituguna da bete, hemen ditugun barazkia hauekin. Eta barazkia sartu ditugu moduan. Sartu balduzua, arraia, haragia, nahi duzuena, bai, gomendatzen dut, sartu behar duzuena hor, pixkat lehenago kozinatuta egotea, gordinik ez egotea, azkenean gero ez da egingo, hemen barruan ez da egingo, kanpoko egingo da, baina barruko ez egingo egingo. Zemuz? Ondo. Ondo, bale. Zaila gara ekintzeko hau, baina ondo. Bai, hau, gure lanean, hau, pea eginda geratzen da, eta... Txapelketa eta gustatzen zaizu orkestea eta baita, ez? Bai,
Bai, Hor, azken... zuk uste honen bardala, ero... Nik uste dut garrantzitsua dela, zen batez ere, osea, esperimentatzeko. Nik beti txapelketak erabili ditu, teknika berri bat esperimentatzeko, oial berri bat edo patroi berri bat. Orduan bada aukera hori, gaulako gauzak egiteko. Bai, zen bestela normalean, beti, nik kolekzio egiten dudanean, beti pentsatzen egon bazara, kontsumoetan, oiala praktikoa izatea, olako gauzetan, baina txapelketaketan beti bada, itxura, ez? Garrantzitsuena da, eta gero arrara izatea, orduan. Eta nola izaten dira txapelketa hori? Zema jende aurkezten zate? Jende asko da horietan, edo no? Jende nahiko aurkezten da, eta nahiko estresantea izaten da. Eta la ere zuan. Bai. Bai, gainera nik uste dut kreatiboa daukagun arazo badela, inoz ez garela gelditzen, osea. Orduan, azkenengo momentu arte beti gauzak egiten nahi naiz, gauzak asmatzen, gauzak aldatzen, eta bukatzen da desfilaren momentuan bukatzen dut ja gauzak egiteari, bestela ongo nitzake egune gozea gauzak aldatzen. Gazen moez, juntzaizu txapelketetan da? Ongi, egia esan oso pozik nago, lehiaketa askotan finalista bezala gelditu naiz, eta gero beste batzuk irabazi ditut. Orduan oso ongi. Nei egia esan, irabaztea edo ez irabaztea, niretzako ez da ingarrantzitsua, baina jendeari gustatzen zaio asko. Bai, azkenean badibidez, niri beti esaten duana, garrantzitsua da prozesua, iristea eta egin duzun prozesua aurkeztu arte. Gero ondo ateratzen bali bada edo ez, hori beste gauza bat da. Eta denok izaten dugu lan norbait, zure justu nolan gustatzen zaizun, ero gustokoena, ero pixkat inspiratuta zure saltzen duzuna, jostun horrengan inspiratuta ero badukazu zuko lan gustokoen bat? Nik ikasten hasi nintzenan txanel asko gustatzen zitzaidan, izarengatik eta gero gaur egungo moda edo janzkera berak pixka bat sortu zuen, ez? Eta gero teknikoari begira, Balentziaga asko gustatzen zait. Alduran ero joaten naiz erakusketak ikustera, formakuntza baita ere egiten dut hor, asko gustatzen zait, liburu guztia ditut, eta nola lan egiten zuen asko gustatzen zitzaidan, bai, teknikari buruz. Eta gero estetika, volumenak nola lantzen zituen, oialak. Eta gaur egun oraindik Balentziaga izango zen, egunekoa izango zen? Egunekoa, bai. Modernoa izango litzateke, bai. Bai. Artista orduan. Oso, asko. Eta, ze pasarela da holan gustatuko litzaizukena zu egotia holan baten batean? Buf, ez dakit. Badaukazu lan? Ez daukat, hola, bai, bota nuela orain dela hilabete batzuk, Ego Zibilesera joateko. Bai? Zen atera, baina, ez dakit saiatuko naiz berriz, ala ez, baina ez daukat hola helburu zehatz-mehatz bat. Hori zer izaten da, zu bialtzen dizuzuke zure proposamena? Proposamena eta gero egiten dute preselekzio bat. Bai. Eta horre baiezkoa, ero? Baiezkoa, lazezkoa, eta jazta. Baina ez da, hola, gehiagi burua gehiagi iztiozu horrekin obsesionatzen ez. Ez, azken finean lana badaukat. Nik esaten dut beti hiru lan ezberdin ditu dela. Badaukat lan bat formakuntza dela, klasak ematen ditu danak, estabilidadea ematen didatena, arlo guztietan, gero badaukat beste lan bat badela kolekzioa, eta gero badaukat hirugarren lan bat dirua kostatzen zaidana. Badela argazkiak egitea, desfilak egitea, pixka bat, hori kreatibitatea lan egitea. Bai, orduan hiru lan ditut. Bueno, diru ematen dizunak ondo funtzionatzen duen bitartean. Beste guztia ondo funtzionatzen du hori da. Garrantzitsua da, hori, diru ematen duen, etxera dirua sartzen duen egunera. Bai. Gure hiru katutxoa ira jaten ematen diena. Hori garrantzitsuena, bai. Ez dute barkatzen, da ez dute lertzen, Ez. Animaliak hori daukete, zuetokin jartzen zaituzte. Bere ala. Eta ondo dago. Animatuta ekarri, animaliak etxea. Zaulan derrigortzen zaituzte, ateatzea kale. Bueno, hori, txakurrak katuak ez. Ez, baina katu. Txakurrak obligatzen dizute, eta gero katuak baita ere, nire gertatzen zait, adibidez katu batekin, gauean lanean egoten naizenean, eta ja berandu denean jartzen zait, ordenagailuan gaina, eta esaten, ja, ilazki. Orain mimoak niretzako. Zein egite dizu? Olibak. Bai, Eta inspirazioa eta nondik atatzen duzu, ze inspirazio gauza berriak sortzeko, beste batzuengan fijatzen zara, o... Normalean, ni saiatzen naiz teknika ezberdinak aukerat, esperimentatzea. Eta gero askotan, nik egoten naiz, iduri asko begiratzen ditut, aldizkariak irakurtzen ditut, liburuak, argazkiak ikusten ditut, eta ez daukatola iturri bat oso zehatza, pizka bat, norbait,
ez dakit, gustatzen zaienan irudi bat, argazki bat esaten dut, pues, hemendik hasiko naiz lanean, eta gero ba... Eta ateatzen dena. Eta ateatzen dena, bai. Osa, moldatu Edo du, kolore bat, ola pixka bat, buruan sartzen zaidana. Eta koloreak, zeintzuk gustatzen dizkizu, gehien? Nik lan egiten dituan kolore gehienak izaten dira beltza, zuria, gorria edo laranja, urdin iluna, eta gero grisa. Eta gero bai, oza, hori base bezala, baina gero bai beste kolore batzuk erabiltzen ditu dela bizitasuna sartzeko, agian horia, baina ez dut arropa oso bat hori egiten, baizik eta agian lepoa jartzen diot, otxa. Baina normalean bai oso basikoak izaten dira, baina beti berezitasun batekin. Eta izenak jartzeko kolekzioi, ze izen berezia jartzen dituzu, ez? Asko gostatzen zait izenarena, asko gostatzen zait, eta normalean, uste dut lehendabizikoa alo izena zuela, gero klot, dada, oza, pixka bat. Azkenengo kolekzioa egin nuela Gasteizen aurkeztu nuena, Genesis izena zeukan. Oza, pixka bat nik uste dut nagoen momentuaren arabera, kolekzioaren arabera eta inspirazioaren arabera, baina izena asko gostatzen zait jartzea. Eta askotan gertatzen zaidana, nik uste dut guztioi bezala, hain sumirtuta gaudela. Proiektu horretan, ja bukatzen duzunean, ja energia gabe eta gogori gabe, ez bukatzen duzula. Orduan, izena hasieran jarri. Hori da, ez batan esaten dizute, izena jarri, pues, ja, ez dakit. Ja, bukatu dut, ez dakit. Hori, eta gero normalen inspirazioa, venga, testu bat inspirazioarekin, ez dakit zer. Ja, aztu zait. Ni jostuna naiz, enez, idazlea, hori Toti Martinez, holako bati eskatu bezen, eskatu zuak hori. Nik uste dut, gehien kostatzen zaiona hori dela, gian, fijatzea, bai, horako gauzak. Guri ere berdina gertatzen dugu plateran izenekin. Gaur egun bakizu plater jutenza jatetxe askotara, eta izena holan bi hiru esalditan ematen du izen pomposuak hori, eta gero esaten dut, baina, bueno, hau da, arrotza pregitu bat da. Hori da, bai. Baina eskatzen dizute eta gainera jendeari gustatzen zaio, baina niri gustatzen zait pilo bat. Ai, ama, bueno, guk Albertinia bigarren ez dio botako zen, nik uste ja desente daukagula hemen, barazki desente. Oin botako diot soia saltza, gatza bota dio pixka lehen, baina gehiagi ez dio bota. Ze beti soia erabili barbeon, soja saltza erabiltze, niko gazia da, oso gazia da. Orduan ez da komeni gatzakin pixka kontu zibili barra, ze bestela oso gazia geratu da alzegu. Botako dio pixka. Gero, pikante pixkat, jengibre pixkat. Jengibre, bale. Ze goza da. Jengibre oso. Eta gaina, bueno, ematen du pikante puntu bat. Pare dago jarraka da gorban, botan txiki. Ni infusio asko hartzen ditu jengibreana. Oso gozo da. Bai, beroan sartzeko neguan batez ere, gauen iristen zadenan destemplatuta o katarrarekin. Eta limoiak iraman pixkat, oso gozo da. Oso gozo da. Gaina daukalako pikante puntu bat. Niena izozu infusio salea, baina hartzekotan jengibrean hartzen du. Beroan sartzeko bai. Eta hau da martorrilla o cilantro. Eta zilantroa. Eta da, bueno, ikustu zu niko zapore aldetik era esotikoa ingo dula, niko bixia. Eta gero gatzez da probatuko du bete baino lehen. Orduan, utzia zuen barazki hauek zer ez, beste alberginioen botaio, osako, jengibre usaila, Bai, asko. Beste, 3 minutu ero utziko dut hau erregosten, eta gero etorriko gara bolatxoak egiten, eta betetzen da, lurrunetan, zomoz geratzen dira. Hemen, uste zuen baino. Behin pizza irekita pixkat, pinaua pixkat. Eta hitu guk uste zuen, holan pelotatxo batzuk, pixka zapaldu, eta gero bildu ingo ditu horrela. Bildu, eta lotu eskuekin ondo istutu, eta hori izango da, hobitxo bat. Hemen dago oso bat. Gero, papera, labeko paperean bildu holan pixkat, eta jarriko ditu denak, danak bata bestian onduan, pixkat hasi ingo da gero, baina, bueno, 8 minutuan, gero, eina izango da. Oso ondo, bai, jarri pixkat eta listo. Jute zaizkizunean hor bezeroak eta gero erropa eta ja zue diseinatu diezu, esan dizu, hau, gomendioak ematen diezu nola zaintzeko, nola garbitzeko erropa hori, ze... Bai, beti. Ni erropa beti urotzakin garbitzen dut, gero saboia dabiltzen duan saboia likidoa izaten da. Eta saiatzen naiz hori ez izate zentrifugadori gabe, oso gutxiarekin, eta gero programa azkarrak izatea. Zen azken finean, egunero, ni gutxien ez daukadan lanarekin ez da ere zait asko zigintzen arropa. Orduan,
osea, kontuz ibiltzea. Eta gero dolesterako orduan, adibidez, puntozko soinekoak txintzilikatzea ez da ona zen deformatzen joaten dira, oberena da dolestutak egotea. Olako gauza, bai, esaten diedala. Zaintzea eta hori mimoarekin batez ere, mimoa jartzea, osea, bai, arropa normala, osea, erabili ezakezu egunero, baina... Bai, arropa ondo zaindu eskero urtatzetako arropa da. Hori da, bai, eta gainera gustatzen zaizunean gauza bat, niri gutxienez gustatzen zaite urte batzuk izatea, ez? Ez izorratzea, azkar, orduan mimoarekin zaintzea. Eta gero bai, beltza-beltzarek koloreak baztertzea, ez? Ni arropa beltzarekin jarrabitzen dut, txuria-txuriarekin, eta gero beste koloreak baita ere banatzen ditut. Eta plantxa? Gustatzen zaio plantxa? Zelene honga zeiten da. Ni baina ite dut erropa gaulado, eta ez plantxatu beharreztan horietako. Ez, nik hori oialak erosten ditudanean beti begiratzen dut. Normalan oialak erosten dudanean, egiten dudana, hola, simurtzen dut, eta ikusten dut ea ze gertatzen den. Simurtzen baldin bada asko, normalan ez dut hartzen, gustatu baldin bazaita asko oiala, bai, baina jakin da hori. Gero plantxatu behar dela, bai. Baina nik ez daukat denborari, ni normalean gustatzen zaita ropa, hori garbitzea, txintzilikatu, lehortu eta gero erabili, eta jarria izatea. Adibidez nik asteburu batetan bidaiatzen dut nahiko orduan maletan eramaten dudanean, hori ez imurtzea asko, erosotasuna bilatzen dut, alde hortatik. Ni gustatzen zaianaken plantxa egitea. Gustatzen zaizu, bai. Relajatzen du, pila, plantxak. Ni amaren etxean bai egiten nuela, igandean egiten genuen, anaia eta arrebaren artean bai banatzen genuela lan hori, baina ez. Etxetik joan nintzenetik aurretik. Bueno, orduan badakizu, bere erropak erosten baitu zuen normalian, ez dira plantxatu behar izaten. Normalian ez. Orduan, txoio bat. Ez duzu plantxerik erosi behar, ez? Ez da behar plantxari. Ez. Jontza ditie eta holako bigarren eskuko merkatu bat saldu izazue plantxaz. Gutxi, nik oso gutxi erabiltzen dut. Lan egiteko bai, Lan egiterako orduan plantxa egunero, egun guztia piztuta izaten dut zen, josten dudanean kostura bat, beti irekitzen dut, plantxa oso garrantzitsua da josterako orduan, hori, arropa forma polita hartzeko eta ondo gelditzeko. Lan egiterako orduan beti, dena bizatzen dut. Baina ja behin bukatuta dagoenean arropa, hortik aurrera, hori da. Baina lan egiterakoan bai oso garrantzitsua da, plantxa. Mundu bat jostunena, eta, bueno, gaina, esan dizuena, aukera daukazuela ikastaroetara juteko, ikastaroak emateitu, ilun emateitu zure lokalean. Nere lokalean, bai. Bakizua, gerturatu eta bestela webgunea badauka, eta hola pixkat ikusteko bere lanak, eta, bueno, azte aukera honetan jumarzu hortik kanpora ero badaukazu ez, erakusketa bat. Bai, Madrilera noa, bai, Mikel Luzea paindatzaileari egiten dizkiot estilismoak arropak eta hori, eta desfile bat daukagu Madrilen. Nun da izango da, Madrilen nun? Madrilen Ifeman, bai. Gertu bazaudete, ero kasualitatez Madrilera gerturatu behar baduzue, bakizua, han izango zuen ilaski. Kolezio berria aurkezten du. Bai, ze izenekoa? Ez dakit. Hori azkene arte, hori azkene arte, bai. Hori azkene arte. Argazkiak ez ikusi, ez dut ezer ikusi. Eta nahiz eta arropa nereak izan, azkenean bere kolezioa da, bere, orduan nik horrez ez. Baina esango zion gutxoran zein nolako erropa nahi ditu? Arropak bai, hori bai. Bera ba nahi dut, bera normalean, eskatzen kolore bat, gero oso garrantzitsua da ez plantxatzea, zen bera aurreko kolezioa adibidez Panamara joan zen, Londresera, Madrilen egon zen, orduan beti leku batetik bestera bibi behar da. Orduan ez lizatzea, gero volumenak lantza gustatzen zaizki, orduan bai base batzuk ematen dizkidala eta gero horiekin egiten ditut diseinuak. Bitxia. Bueno, elkarlana eta hori polita bada. Oso polita da, bai. Zeu pixa buruei emateko. Bai. Neri asko gustatzen zait, olako gauzez zen azkenan ez dira komertziala, bada espektakula bilatzen duzu, orduan olako gauzak desarrollatu alizateko aukera oso polita da. Oso ondo. Bueno, honek, beharko ditu 8 bat minutu erolan, gutxi gora behera. Lurrunetan sartu ditugu, hemen lurruna badabil, eta ez badaukazu olako gailu bat, hemen behin baino gehiagotan erakutsi zu. Ein alda baita etxean, hau asko izaten dugu. Jarri bebai ontzia, jarriko genelituzkemen ogiak, gero lapikoaren tapa bera, eta honekin lurrunetan egoste izango zen. Beste olako termomis olako antzeko badaukazu ere, baita. Baina, bueno, egia esan telebistarako, hau ere espektakula eta hau polita badatzen da. Baina, bueno, esan dakoa. 8 minutu txiko dizkigu honi egiten, eta egin da dodenean, probatu, marko ditu. Eta hortarako, limoi atal batekin, holan atarko ditugu atal batzuk, eta holan limoi pixkat gainetik botatzeko lan bixi puntu batekin.
Kusiko zuen, ze goxua. Bueno, 2 minutu, hemen daude. Hori besterik ez aile falta. Egia esan, ez dizuten gainetuko jaski. Hau, ez du sekulei. Lehen da biziko aldia da. Bai. Bueno, seguro zerbait aterako dela. Seguro, baietz. Hori bai. Zure ikastoroetan bezala, hori, improvisazioa, pixkat, eta... Eta jazta. Eta gero etxean beti iten dana. Probatu horrenekoan, probatu imar da beti. Gaixo, gero, hobetu egiten da, gero... Zenbat, kontatu da, zenbat erropa, zenbat tela pusketa bota dituzun Asko. Ondo, zerbait ateatzeko, pila bat... Asko. Gainera ni beti ikaslei esaten dira, eta azten dira beldurrekin moztu, ez moztu, eta nik esaten dira, bakarrik oiala da. Oiala asko dago munduan, osea, batzutan, ahondateatzen dira gauza lehen da biziko aldian, eta gero beste batzutan imar duzu 5 aldiz, baina jazta. Probatzen zoaz, egiten zoaz, eta jazta, eta oiala asko bota du. Eta botako dut. Zemat metro erosi behar dira, holako rollo hundi bat. Ez, erosi bat, baina, bueno, ez hartu... Maitasun askokin ez, hartu eta, bueno, probatzeko dela azken finean, eta batzutan ondateatzen da, eta beste batzutan ez. Oiala da, bakarrik. Oiala da, ez du sufritzen. Ez, hori da. Dendakoak posik, erosten deuzulako, eta... Eta azkenean egiten ikasten da. Eta ikastarotan azten denei, ze oialde mota da, holan errexena lantzeko hasieran da... Kotoiezkoak, bai. Eta gero nik askotan, nik ikaslei ez diet esaten... Erosio oial, ni beti esaten dio, joan zaitez dendara eta esan nobata zarela. Ez duzula inoiz josi, orduan beraie badakite zer emande, bai. Esan ilaski bialtzen zaituela, ja? Ja, ez da bai hori. Bueno, itxura oso nada dauka gutxienez. Hau, ez da geratu behar, guk ogia deitu dio, eta ogia da berez orean, baina ez pentsa geratu behar den gure konzeptu hori ogia gogorra ero moduan. Hau pixka geratu behar da, bigun antzeran, baina kontu da, hau, pina da, hau da, hori txinetarrek izate justu lako antzekoak. Bai. Hori izango zen ideia. Jareko itxu pare bat, eta ero bat erditi moztuko dugu. Ilaski style, siguro style. Ez da izo ona. Eta ero esan dakoa. Bau, gukoin lima pixkatekin lendi sobratu zaigo, orduan lima pixkatekin apainduko dugu. Eta ero gainetik ondo etortzen zaio, baina bestela limoiarekin oso ondo da. Moztuko da garzen moztuan? Bale, bazen probatzera. Hau, baina nire amonak esaten zian ogila gutza jamer dela beti. Zurizti zure gutzi hori? Ez. Jostunak ziren zure etxean, karo. Bai. Ogila... Ez. Nire amonak bai egiten zuela ogia, nire aitaren partetik. Bai? Bai. Bueno, a ver, ikusi dezu, zen moztuan. Eina dago, Ikusten duzu? Baina, txura esuna dauka. Baina hau hotza jamar da. Bai. Bira, ingo duguna da, guko nioni argazki bat atarako diogu, eta holan gero soi politia agertzeko, baina honek ostu egin behar du. Ze bestela bako gertatzen den, gero gure sabelian ingo du, eta emango dugulako nenufar bat. Orduan, itxin pixka. Bira, ogiak ostu bitartean, bat labera sartu du ikusteko nola geratzen zen, eta egia da, iten dana lehortu, ogia geratzen da. Bai. Hau txikixagoa egin dugu. Baina gure gaurkoak lurrunetan egositakoa dira, beraz, zuretzako erdi bat. Hori? Bai. Horrena zerra gabe probatu. Eta gero limoia botako dugu pixka. Bale, eta probatzen dugu. Bia probatzen dugu. Honi gazta pixka botako da nion, hor? Hobeto. Nire gazta pilo bat usain zait. Urtuko zen hor gazta? Zegona. Zer goza dago. Ui, lima bizat. Limoiarekin dugu. Bixi puntu bat, honekin, Eta. Ieski berri etorri gertazu, bizkotxo astu zaigu. Bai, nahi duzunean. Bale, apuntatu zuen.